musikaren tartea zabalduko dugu segidan Metropoli Foralean Izerdi Hotsak musika sekzioa eta gurean aspaldiko partez Jon Celestino trompetista egunon eta ongi etorri. Egunon, bai. Eta zurekin batera Nerea Arbiti abeslaria soinu jolea egunon eta ongi etorri zuri ere. Egunon. Eta proiektu berria eskuartean duguna aurten biak ala biak gure artean izanen zaretela. Biak ala biak, baino lagun berri batekin ez da. Music Production Center MPC eskuartean ekarri duzuen tresna izanen baita. Zer da lanabes hori? Hain zuzen ere, beti esaten dugun modura aintzinako etorkizuneko instrumentu bat. Beraz, atzera begira dagoena, baina etorkizunera aurrera begira dagoen tresna. Nola definituko zenuke, hainbat tekla ikusten ditugulako bertan, Jon? Bai, bada, hola, 80. hamarkadaren bukaeran, eta 80. hamarkadaren bukaeran, batez ere hip-hop produkzioan erabiltzen zen, eta erabili izan den tresna bat, zeinaren Leonardo da Vinci, J. Dilla maisua den, eta honek balio du, batez ere, batetik musikalagin bat hartu, sample bat esaten zaiona, musikalagin zati txiki bat hartu, eta horrekin hori manipulatu, eta horrekin kantu berriak sortzeko bidea ematen du. Sampler bat bada, baina baita sekuentziadore bat, esango nuke. Beraz, gure tarte honetan eginen duguna da, kanta bat aukeratu. Beti, eta lagin bat, eta horren aritik tiraka, gero, zuek eginen duzuena, zer izanen da? Zuen erara, zuen modura, bestelako bideo batetik sampleatu. Hori da, lagin hori hartu eta horren inguruan kantu bat sortu edo batzutan kantu bat izango da, bestetan improvisazio bat, ez dira gauza guztiz itxiak izango, batzuetan itxiagoak, bestetan irekiagoak. Gaur aurreneko une da, orduan txintxo hasiko ga eta kantu bat izango da, ez kantu bat bere estrukturakin eta ez da improvisazio askea eta hola izango da abesti berri bat. Abesti berri bat, eta kanta hori zein izanen da, gaur estreineko aldi honetan hautatu duzuena? Kanta berria? Kanta berria da ezpentsa, dela urte pile bat inun hitz bat, hor baneuken mezu bat burun, bueltaka, eta kantua aspaldi sortutakoa da, dela gutxi, Joneri erakutsi nion, eta hortarako sortuzun base hau, ez? Bueno, Jon, zu kantuan aspaldi hasi zinen trompetarekin nola iritsi zara MPC honetaraino? Produzitzen, hip-hop bitak eta produzitzen dituen lagun batek itxuak, Durangoko itxua, beatmaker edo beat egile interesgarriak, disko, motzean esateko, disko bilduma zaletasunetik heldu naiz. Etxea disko zaborrez beterik dut, eta batean lagun honek esan zidan, Argaitzek esan zidan, MPC bat utziko dizut, hor dituzun diskoiekin guztiekin, buelta bat nola ematen aldiezun diskoiei ikusteko. Egia esan, bai hip-hopa aspalditik entzun dut, baina inoiz ez nahi sartu produzitzen eta gutxiago MPC-arekin. Eta hoen dela pare bat urte edo eman zidaten aukera. Bueno, atzera begira jarri nahi duzuela, esan duzu, baino atzera begira jarrita antzinako erara, zer nolako abestiak hautatuko dituzue ona etortzerakoan? Batez ere, hori disko zabor bilduma gintza horretan, hortik ateratako diskoak izango dira. Gaurkoan, pixkat beldurgarri egia izateko, kantu ezagun, edo bintza talde ezagun bate hartu dugu. Berez izango dira, normalean hip-hop musikan beti hau populo afroamerikarretik nola heldu den, beraiek sortu dute musika hori guztia, beraien tradizioko musikari berritzo eginez, ez? Dela soulari, funkari, bluesari, eta bar. Orduan, eskola ergatiboaren jolasa da gauza bera egitea, baina euskarazko 60-70 urteko pop edo funk edo dantzarako edo
diskoetatik laginak edo sampleak hartuta. Eskola ergatiboa aipatu duzula, zer nolakoa da ikastetxe hori? Egiten duen eskola bat, ergatiboa, ergoz. Zuek biak, zuzendariak, biak ala biak, zergatik jarri diozue izen hori? Eskola ergatiboa. Eskola ergatiboa da gehiago proiektu hau, idea hau edo base hau, gero eskola ergatiboa, kasu hontan, lantzen nahi gan hau izango da nere arbiti eta eskola ergatiboa, eta gero beste era batek eman dezake ezagitzer, eta eskola ergatiboa, eskola ergatiboa izan daiteke ia seio bat edo, Beste eskola, ja beste gauz bata. Osea, klasek emateko eskola, hau da... Bestela esateko, beste gauza egiten ditugu elkarrekin, ze gure artean ulertzeko proiektu bakoitzari izen bat. Inork ezagutzen ez duen izen bat jarri behar diogu, baina zertaz ari zara? Eskola ergatiboaz, bale, orduan bai. Bueno, zuek aspalditik ezagunak zarete gure artean, ezta? Jon Celestino trompetista, Broken Brothers Brass Band taldeko kidea, eta Arima, Nerea Arbiti, abeslaria, soinu jolea. Bueno, segidan eginen duguna, zer izanen da, bikote? Lehenik eta behin entzungo dugu, gure gaurko lagin edo sampler hori hartuko dugun kantua entzun. Eta entzun ere izanen da Errobiren Kuia Lilien erromeria. Hau da, demokrazia eta gaur egungo bizigaren toki hau osongi azaltzen duen 1977ko kantu bat. Bueno, kristalaren bestaldean Igor Eskudero teknikaria daukagu, aginduak zuek eman Igor Eskuderori. Zer entzuteko, zer pintxatzeko, agindua emaio zue? Hortxe prest du. Vale. Ja. Hain zuzen ere, gaurko kantua oso erraza da, beste batzutan agian zail xamarragoa izango da, baina lagina izango da kantuaren hasieran dauden gitarra nota horiek. Hortaz, berriz entzuten albaldin modugu hasieratik, mesedez? Herri batzutan sofritzen dute, bozkarik ez dutelako, guk hemen aldiz demokrazia baitugu omen lekuko. Bozka eta bozka haritzen gara, honen ala harendako, taldi oro berdinen edo berdin zuen hautatzeko. Bozka irian, ospe gaitzean, predikuak baditugu, sola sederrak irri hauzu eta frango begikeinu. Bozbiltzaileek nahi gaituzte lagundu eta salbatu, gugaldeginak hitzeman eta ondotik gutaz trufatu. Eskuindiarak, tripazuriak, mintzatzen dira ozenki, beren ordea eta disiplina nahi dituzte atxiki. Sinetxaraziz gure honetan ari direla kartxuki, badakite bai herri xehea nola engana abilki. Erdikoak, barnekilikak, beti bilintzi balantzan, batean eskuin, bestean ezker, segur maite dute dantzan. Baina halere, auto handiak, noiz bainiten direnean, goxo-goxoki plantatzen dira, moltxalodien aldea. Ezkerrekoak, hauz bederen, gizon emazte zintzoak, bozke medioz, heldu nahiak, baztertu zira urbideak. Bereziki gure kasuan, entzun otoi euskaldunak, sozialisma aitzaki hartuz, ez zapaldu minoria. Ezin dauka demokrazia... Errobi taldearen
gure lekukotzak diskoa entzuten ari gara. Zehazki, kanta honen, abesti honen titulua zein da, Jon? Kuia Lilian erromeria. Eta zergatik aukeratu duzue? Normalean sampleak aukeratzen dira nik uste erabilgarriak direlako. Bai, eta letrak gaur egun, ez dakit, aktualidade handia duelako, esate baterako maila politikoan? Bai, kantu honek, niretzat da, hola, funk estilotik oso hurbil dagoen kantu bat, eta gitarra riffak eta politak dira, badu bere guagua, beti maite izan dudan kantu bat da, eta horregatik. Dena den, duela 4 hamarkadako kanta da hau. Kuriosoa da, gaur egungoa dela dirudi, ez? Bai, ala dirudi, ez da? Bai, eta hau da egia esan tarte honetan erabiliko dugun igual kantarik modernoena, zirazki. Besteak arezarragoak izanen dira. Oso ongi ari gara. Bueno, lagin bat hartuko dugu, zuk esan duzu, hasierako nota horiek. Hemendik aurrera, zer eginen dugu gure eskola ergatibo honetan? Musika pixka bat eman, kantu bat eman, orain bai gure trasteekin. Gure MPC hori, Music Production Center hori piztuko dugu. Bai. 16 tekla ditugu, 4 Hoixe, eta teklauetako batean entzuten aldugu hasierako gitarra hori. Berriz biziko aizenik hartu arnasa eta beidatu aurrea. Hintzan beharreko aire biziontan eskuetan daukan aukera. Ikusi zaitut alboan zaude, hain gertu baina hain urrun. Nora joanik gabe bideari zo eta ezin hartu. Margozan ingurua bete zan bihotza, bila zan bideren Pentsa berriz biziko aizenik hartu arnasa eta beidatorra. Intzanin beharreko aire biziontan eskuetan daukan aukera. Margozan ingurua bete zan bihotza, bila zan bideren bat, bai izango dun alakorik, izango alako.
Zematerainoko improvisazioa dago hemen, Jon, Nerea? Asko, gutxi. Desente. Desente, bai. Esate baterako zure teklabietan. Nola erabakitzen duzu, nola hautatzen duzu, tekla honi eman, zemat aldiz eman? Gaur egin, nola, esatera etorrita, gaur egin duguna izan da, kantu osoaren, nola kantuaren forma aurretik pensatua ekarri dugun, kantu osoaren forma jarria zen, nola baita esateko talde bat jotzen ibiliko balitz zela, eta orduan nik botonekin jarri eta kentzen ahal nituen gauza batzuk, eta beste gauza batzuk zuzenean jotzen ahal nituen. Grabatuta ez zeudenak, baina jotzen ahal nituenak. Bueno, beraz, hemendik aurrera, dueto baten moduan, hariko zarete batetik bestera, DJ Celestino. Eta Nerea Arbiti kantuan. DJ Zagero. DJ? Zagero. Bai, bueno, eta gero honek ematen diun joku guztikin, ez? Gero bagabiltze hurrengoan beste katxarrito bat ere ekarriko dut, eta honek ere joku gehiago ematen diu, trompeta, eta gero bai aiga osatzen ja, hau bera zuzenean talde batekin iteko, ez? Bueno, beste katxarriko bat ekartzen balin baduzue, gure teknikariaren buruak nik uste dut karak eginen duela. Ez dakit, ba. Erresa izango da. Bueno, ez dakit, gaurko esperientzia behintzat zoragarria izan da, eta honen berri izan nahi duenak jakin dezala euskalherriairratia.eusen bideoa ikusgai izanen duela. Eskola ergatiboa eta hori proiektu berria eskuartean duzuena, izerdi hotzak berriz ere haizean, Metropoli Forala saioan MF eta Music Production Center MPC eskuartean duzun makina berria, seguru baduzula beste zerbait esateko oraindik ere Jon Celestino. Gure iraultza eginda. Gure iraultzari begira. Gure iraultzari begira. Asko daude oraindik ere, revoluzio asko ditugu gertatzeke. Aio eta ongi izan Nerea Arbiti eta Jon Celestino, beti bezala plazera izan da. Aio. 1, 2, 3, 4. Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian.